Playa handira hurbildu gara gaur, pasaren apirilaren 12an, Txingudi Rugby Klubeko 14 urtez azpiko taldeak Gipuzkoako liga irabazi zuelako, eta beraz jokalariekin solastuko gara gaur, horren inguruan jakiteko nola joan zen finala, nola joan den denboraldia ere, eta nola hartu zuten garaipena. Eta horretarako Urtats Mendizabal eta Goreti Lekuonarekin izanen gara. Kaixo Bikote, zer moduz? Ondo. Bueno, aipatu dugu, Gipuzkoako txapeldunak izan zaretela aurten, pasaden apirilaren 12an jokatu zenuten finala, bera taldearen kontra, eta hor irabazi zenuten. Nola sentitzen zareten, besatzen dut, pozik, ez, garaipen horrekin? Oso pozik, oso gogorra izan zen partida eta. Izan zen gogorra eta ginen oso ondo ekipa gure elkarren eta ondo. Finala jokatzea, azkenean, denboraldi guztian zehar, ongi joan zareten seinale da, ez? Ongi jokatu duzuen seinale, eta hori ere saria izan da, ez? Finalean egotea. Bai. Gure entrenamenduak eta gure jokaldiak ere horren guztira izan da finala. Aipatuko dugu, lehenik eta behin denboraldia nola hasi zen, ea denboraldia hasita uste zenuten finalean egonen zineten, edo sorpresa izan da, edo nola hartu zenuten hori? Lan asko egin dugu, baina batez ere sorpresa handia izan da. Sorpresa, porque hasieran egon ginen ondo, baina gero ere remontatu genuen eta irabazle. Eta finalerdia jokatu zenituzten lehenbizi, horiek Hernani Atletico San Sebastian taldearen kontra, ezta? Eta hor, garaipen izugarria lortu zenuten, joaneko partiduan, itzulerakoan ere, sekulako tartea edo aldearekin, ez, abantailarekin jokatu zenituzten bi partidak, ez? Bai, hemen Playa hondin kriston alde atera genion Hernani, eta horrekin pasatu ginen finalera. Hori berdinan, egin genuen jokatu genuen asko eta oso ondo eta... Hasieratik bazenekiten, aukerak izanen zenituztela finalean aritzeko edo jokatzeko? Aukera batzuk bai. Gure lan egiten genuen bai. Hori da, egiten genuen lan gogorra eta alba genuen bai. Eta zerbait berezia prestatu zenuten edo urtean zehar landutako guztia berriz ere oroitarazi edo ez gogoratu eta jokatu edo zer prestatu zenuten batez ere? Entrenamenduekin egin genuen guztia. Hori da, delantera eta linea bakoitzak egiten du bere lana eta gogortasunarekin lortu du. Eta horrelako aldearekin irabazita finalera pasatu zineten, pentsatzen dut, horrek ere indarra edo motivazioa ere emanen zizuetela, ez? Pixkat final horren aurrean ongi jokatzeko edo bederen urduritasun gutxiagorekin, ez? Jokatzeko. Bai, Hernani oso gogor... Bai. Oso hor jokatu genuen eta orduan urduritasuna izan genuen, baina gero ja finalean. Lasaiago gurez. Finala pixka bat estuagoa izan zen, ez? Irabazi zenuten, 18 eta 19 uste dut, baina finalerdia pixka bat parekatuagoa egontzen partida, ez? Hasieran urduri zineten, pentsatzen dut pixka bat, eta gero partiduan zehar nola bizi izan zenuten hori? Hasieran oso urdu ginen, batez ere hasieran galtzen ari ginelako, gero bukera pixkanaka ikasi dugun guztiarekin erremontatu genuen guztia. Hori da, lehenengo partean ginen denako urduri, baina bigarren partean ja remontatu genuen. Eta pentsatzen dut, zuen taldea edo sortzen duzuen taldeak ere lagundu zuela, ez? Elkarrekin pixka bat lasaitu eta ikusi, galtzen joaten zineten, baina, gero irauli egin zenuten markagailua, beraz, hori ere, edo lasaitasun hori ere eman izanen zizueten taldean jokatzeak, ez? Eta taldean bat abertzeari laguntzeak, ez? Bai, elkar lanarekin garin du genuen partidua. Hori da, denak ari ginen animatzen gure artean eta horregatik, dena gertatuz. Eta gero, garaipena lortu zenuten azkenean, nola izan ziren lehen momentu horiek edo ikusita azkenean zuena zela garaipena, nola sentitu zineten segidan? Oso pozik. Oso pozik eta irabazle eta ginen denak pozik eta batzuk negarrez eta guzti. Lehen aldia da, horrelako zerbait irabazten duzuela zuen partetik edo? Gure partetik bintzen dira dinekoekin lehen urtean beligako finalera zegoen. Bai, ez hori da.
Beraz, etzen lehen dabiziko aldea horrelako garaipen bat, baina, mailaz handitzen joan zareten einean, pensatzen dut intentsidadea, edo aurkariak ere, ez, agian, pixka bat zailagoak direla eta horrek ere, bertze, garaipen honek ere, ez, bertze erran nahi bat, ez, hartzen du. Bai, batez ere aliga izandik eta oso ekipo onak zeudelako bertan. Bai, hori da, federazioa oso ondo eta ikasturte hasieran edo denboraldi hasieran ez, uste zenuten onaino ailegatzen altzinetela edo nola aurre ikusten zenuten? Pentsatzen zenuten finala jokatuko zenutela edo, ez zenuten hortan pentsatzen gehiegi edo? Semifinaletara iristea bai, finaletara ja ezin beste. Bai, hori da. Bai, semifinalera iztea, baina finalera ja ez. Sorpresa ona izan da azkenean eta gainera garaipena lortuta, orain ere pentsatzen dut taldean eta klubean ez orokorrean, bagian bertze begi batzuekin ere ikusten zaituzte ez? Bai, nire ustez baietz. Bai, berdina bai. Nola sentitu duzue klubak erantzun duela edo etorri zinetenean playa hundira nola jaso zintuzten edo zer jaso duzue azken astean garaipenaren ondotik? Denen alaitasuna. Bai, hori da, denak zoriontzen guri eta ala. Eta orain, Gipuzkoako txapeldun bilakatuta, zer duzue begi bistan urrengo hilabeteetan edo? Denboraldia bukatu duzue edo zer eginen duzue urrengo hilabeteetan? Euskadiko finala. Eta nola aurre ikusten duzue hori? Zakitz ez ditugu ezagutzen beste ekipak, baina ondo. Oraindik ere ez dakizue zeinen kontra arituko zareten. Eta noiz hasiko da? Uste dut, maiatzaren 22an edola. 25ean. Ados, oraindik ere jakin gabe, hala ere, entrenatzen segitzen duzue eta garaipenarekin ere, bagian zuengan gehiago sinesten duzue, ez? Bai, hemendik 25 arte partidotxo batzuk egin ditugu amistosoak eta praktikatzeko. Ederki eta zerbait berexia lantzen duzue edo bertzerik gabe ikusten duzue posible duzuela hori ere gainditu eta sinesmen horrekin jokatzen duzuen? Bai, hori da, sinesmenarekin eta entrenatzen eta gogor. Nire ustez lortuko dugu. Ederki eta bukatzeko, talde aunitzarete taldean eta ikusten ditugu hemen, ez? Begirari direla eta aunitzaretela, aunitzan aipatu dugu, Txingudi Rugby klubeko taldeak ere, ez? Familia txiki edo handi bat osatzen duzuela eta taldekide izatea, ez? Horrek ere badu bere balorea, ez? Eta azkenean errugbiak badu hori ere, ez? Baloreak transmititzen dituela, taldek aritzen zaretela eta denen beharra duzuela garaipenak eskuratzeko, ez? Zuek ere horrela lan egiten duzue, pixkat taldean eta bata besteari lagunduz? Bai, batez ere elkarrekin errespeta handia aukitzen dugu. Bai, hori da. Taldean egoten gara denak elkar eta bakoitzak besteari laguntzen eta horrela. Ederki, mila esker bikote, gurekin izateagatik, hau dena kontatzeagatik, eta noski zorte hon Euskal Ligako finale horretan ez, eta animo eta ea zer gertatzen den. Mila esker! Eskerrik asko zuei.